ongi etorri herri irratiko entzule. Ongi etorria eman herri irratiaren izenean, baina era berean eusko ikaskuntzaren izenean. Azken egunotan ari gara pasaden egunotako 15. eusko ikaskuntzaren kongresuaren ingurukoak aztertzen eta ondorengo minutuotan ere halaxe egingo dugu. Zigarren atala aztertuko dugu gaur 15. kongresu horrek emandako 6 atletatik azkenekoa zein zuzen ere Alfredo García Ramosek zuzendu egin zuena, ezaguraren gizartea eta Euskal Herria. Zer da ezaguraren gizarte hori, edo nolakoa beharko luke gure gizartea bertaratzeko? Horretaz guztia hitz egingo dizuegu hemen ondorengo minutuetan. Eta honetaz hitz egiteko eusko ikaskuntzaren 2 lagun ditugu gaurkoan gurekin, eta hain ere zigarren atal honetan ere mintzakide eta partaide izandakoak. Batetikan Jean-Michel Larrosquet, ongi etorri eta eskerrik asko. Eta bestetik ere gurekin dugu Mikel Navarro, eskerrik asko eta ongi etorri zaudi ere, Mikel. Askotan bezala ez, agian bukaeratik azteko ohitura dakat nik, baina galdera garria da ez. Zer da ezaguraren gizartea, zuek esango didazute, ziurko hori denborarekin agian esango ditugu, baina gauza asko edo makina bat gauza ditugu lehenengo azterteke hori esplikatu izateko ez. Baina Alfredo García Ramosek esan egin zuen kongresua amaitzerakoan, ezaguraren gizarte hau, gizarte bat kalitatezkoa zala, non irakaslerik gabe ikasi egiten den. Zer da ezaguraren gizarte hau? Mikel eta Jean-Michel, nolaziten entera? Jean-Michel? Bueno, hasiko naiz, galdera ez oso errezarekin. Zer den ezaguraren gizartean, izango nuke horrek izendatzen du edo izendatuko luke gure gizartearen aldaketa. Momentu honetan hemengo edo mendebaldeko gizarteak ari dira aldatzen. Pentsatzen dut nolabait paradigmo batetik beste batera pasatzen ari direla. Aurreko urteetan edo dela zagitzen genuke 10-15 urte arte ez zela sobera ez dela aldatzen, gizartea ikusia zela industrien inguruan antolatuta, industri nagusi batzu baitziren hor, automobilia, elektrodomestikoak, petrolioarekin, elektrizitatea eta petrolioarekin ditzen diren kasarroen produkzioa, bideak, garraio bideak eta garraio tresnak ere, eta horiek guzti horiek nire ustez ziren nolabait gizartearen ardaz gehiena eta baita ere inguruan pentsamolde teknologikoaren ardaz gehiena. Eta nik esango nuke ere pentsamolde orokorraren garai bat izan dela hori filosofia mailan eta positivismo eta holako kontzeptuekin mundua konsideratzeko kontzeptuak horiek baitziren, ez da orduan. Eta ezagutzaren gizartea, nik esango nuke, litzatekeela gizarte bat immaterializazio arantza edo immaterial arantza doan gizarte bat, paradigmo horiek aldatzen ari da, noski aktivitate horiek ez dira kentzen, ez dira ezabatzen, baina garrantzi handia hartzen ari dira
maila immateriala, bai industria mailan baita ere, nola industria gaur egun gero eta gehiago ekoizten dituzten zerbitzuak, eta gaur egun produkzio industriala gehienetan ez doa bera, ez doa bakarrik, doa beti zerbitzuekin saldua, gauza saltzen dira zerbitzu gehi produktua, produktua gehi zerbitzua eta ez bakarrik produktua. Gero produktu hutsa ere da gaur egun ardatz oso importantea gure gizartean. Eta nik pentsatzen dut hori horretza puntua edo ari dela pasatzen gauza materialetatik gero eta gehiago gauza immaterialetara. Eta hor barnean, esango nuke nik gaurko aberastasun handiena ezaguera izango litzateke. Ondera 10 bat edo urte, jada mintzatzen ginen informazio gizarteaz, ez ezaguera gizarteaz, eta informazio gizartetik ezaguera gizarterat pasatze horrek nik esango nuke hori erran nahi duela, immaterializazio hori, eta gauzak ulertzeko eta nola egiteko eta gauza horiek hartzen dute importantzia handiagoa gaur egun, ez? Eta pentsatzen dut pertsonen kompetentziak gero eta gehiago direla goi mailako kompetentziak edo behintzat kompetentzien maila goratzen dela eta goratze honek esan nahi du ezaguera arantz diratea. Sarrera nahiko zabala eta gauza asko ikutu diko sarrera izan dugu, Jan Michelekin. Ni zaiatuko naiz ekonomien aldetik nola ikusten dan hau. Ekonomia aldetik pentsatu izan du produzioa eta hazkunde ekonomikoa eta aurrerapena eta bar 3 faktoretan oinarritzen zara. Aldeatikan natur baliabideak, bestetik lana eta hirugarrena kapitala. Eta orduan aurrera gindua zen, baldin eta inbertitzen baldin bagendun, kapitala handitzen zen, gero eta lanile gehiago edo lanordu gehiago egiten baldin bagendun, eta horrela esplikatzen zaiatzen ginean hazkunde ekonomikoa. Baina, dagoeneko esan berregu, joan den mendearen partean, ekonomilariak hori kuantifikatzen zaiatu zienean, kontratu zien, hazkunde ekonomikoa, faktore horiengatik ez ala esplikatzen. Bazegoela, ordura arte, ondar edo resto esaten den faktore bat, ia hazkunde ekonomiko guztia esplikatzen zuen. Eta hori izan, azken finean teknologia, hori izan jakintza, hori izan berrikuntza. Eta orduan hori alako iraultza batzuk osatu zuen ekonomian, eta ekonomian jakintzari edo ezagutzari edo berrikuntzari garrantzia ematen hasi gintzaizkion, eta orduan hasi ziren desarrollatzen berrikuntzako sistema nazionalei buruzko teoriak, eta hain zuzen ere ikerketa, garapena, berrikuntza, faktore horiei buruzko azterketa. Orduan, alde hortatik ezagutzaren gizarteak irlatuko luke adituek edo ikusi duten gertaera bat, ezta? Hain zuzen aurrapena, hazkunde ekonomikoa, jakintzan oinarritzen dela, gehien bat, ez faktore materialetan, eta horrek gero islatuko da, Jean Michelek esan dituen aldaketa sektorialetan, enpresetan ere, enpresen antolaketan, mila alorretan. Baina ez zuzen ere, hori jakintza bihurtu da zerbait nuklearra, zerbait funtsezkoa. Gauzen garapena, gauzen desarrolloa esplikatu izateko. Beraz, gaur egungo gizarte edo neoliberal honetan ere, garai batean ondarra zen aspektu bat, hor ia aztuta zegoen bat, ezagutzarena, gaur egun helburu nagusi edo behintzat dena horren arabera antolatu egiten da, horrek ematen duelako batekinik besteenganako abantaila,
eta gainera, zuk Jamisen esaten zenionen hildotik, horrek gainera albideratzen du gizartea gero eta gehiago edo gero eta berriago nik gehiago azken zinean izatea. Hori garbi dago, kanpo merkataritzari buruzko azterketak, hazkunde ekonomikoari buruzko azterketak, lehiakortasunari buruzko azterketak, gero eta gehiago ikusten dute abantaila kompetitibo importantena bezala, jakintza, edo nahi baldin badezu, teknologia, edo nahi baldin badezu, ezagutza, ezta? Eta alde hortatik, ekonomiariok ordura arte, teknologia importante zala esaten zuten, baina eman azetorren zerbait. Ez zuten esplizatzen. Zaten zen, teknologia importante da, baina teknologiaren jakintzaren desarroioa zer esplizatzen duen hori, ez zuten aztertzen. Hain zuzen hori da, justu, hain zuzen orain aldatzen dana. Orain adituek esplikatu nahi dute jakintza, ezagutza nola aldatzen dan. Baita ere, jakintza edo ezagutza horren aldaketak zen nolako ondorio dituen, gizarte. Baina, orain jakintzaren faktore baldintzatzaileak ere ezagutu nahi ditugu. Beraz, indikadore horiek ere ezagutu edo eskuan hartu ona da, zenpetan ere gure kontrolpen egongo delako da helburu hori. Dena den, ezagutzaren gizartenen aurrean, Mikel, Euskal Herria edo bentsat gure ingurune hau, ezakin nik esan Euskal Autonomia Erkidegoa, edo nahazun lur eremua hartu, nola dago. Kompetitiboak dira, indikadore hauek manejatzen eta kontrolatzen ditugu gureak dira, edo agian ondo gaude, baina beste zenbait lurraldeen edo lurraldeekin konpartuta bandikan ere apur bat atzera. Hor beti badaude guk input indikadoreak gehitzen ditugunak eta output indikadoreak gehitzen ditugunak. Input indikadoreak dira, zenako baliabideak eta sartzen ditugu gauza hauek aurrera mateko. Eta alako indikadoreak adibidez, igeizeko ikerketa eta garapeneko gastua daukagu, eta hor ikusi zakegu hori nola banatzen den gizartean, ezta? Oro har ikerketa eta garapenean, Euskal Herrian, Espainian baino hobeto gaude, eta hori gauza nahiko berria da. Largoiko hamarkadaren hasieran, Espainiaren bataz bestikoen atzetik ingilizan. Orduan, aurrerapen handia egin da, eta orain situatzen gara barne produktu gordinen 1,4 inguru, eta hori Espainian baten inguruan dago, beraz, Espainiaren batez bestekoaren aurretik gabiltza, baina noski, oraindik Europako batasunaren bataz besteko horren atzetik gabiltza, eta zer esanik ez alderatzen baldin badegu gure egoera Suedia edo Japonia edo Estatu Batuekin, are urrutiago gaude. Hori izan diteke beraz lehenengo ezaugarria. Gero ikerketa eta garapena hori nola ematen dan, zeinek egiten duen eta hori ikusten dugu hemengo gizartaren ezaugarri bat nahiko nabarmena. Gehien bat enpresak egiten dutela. Eta hori gauzak aldatzeko edo lehiakortasun aldetik eta gauza positiboa da. Hortan ere, gure modeloa nahiko urruntzen da, Espainian dagoen modelotik, eta urruitzen da gehiago, Estatu Batuetan, eta Japonian, eta herrialde horratutan dagoen eredura. Alde hortatik, Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroan artean ezberdintasuna daude. Gure sisteman... Agian Euskal Autonomia Erkidegoan enpresa bandikan gehiago Nafarroan baina? Hori da. Nafarroan unibertsitateak pisu handia du. Bai publikoa, bai opusikoa, eta orduan hango sisteman unibertsitateak pisu gehiago du gurean baino. Denala, ikusten ari gara input indikadorei buruzko analizeaz, outputari buruz itxeingo bagendu, ikusten nuke, Nafarroa ez dagoela hain ondo. Zuk diozu input direla indikadore horiek guk ipintzen ditugun baliabideak. Behiratzen baldin badugu zenbat persona dagoen ikerketa eta garapena egiten unibertsitatean. Edo behiratzen baldin badugu zenbat gastatzen dan ikerketa eta garapenean unibertsitatean. Outputa izango ditzake, produzia. Zenbat artikulu idatzi diran, zenbat
dokumentu zientifikoak eratzen dira. Batetik baliabideak, inputak, eta bestetik outputak, sormen lanak edo emaitzak edo. Input horiekin lortu ditugun emaitzak, aber modu eraginkor batean erabiltzen ditugun eta ez da. Eta Nafarroan diozu? Balorazioa nahiko txarra dira. Bai dokumentuetan, hau da ikertzaile bakoitzeko dokumentuak edo biztanleko dokumentuak, eta unibertsitatari buruz ere, Espainiako unibertsitatari buruz egin diren balorazioetan, hemengo, Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitatea apur bat hobeto gelditzen da, Nafarrokoa baino, baina biok egia zan nahiko urruti hobekien dauden unibertsitatetik, Barcelonako unibertsitatetik eta. Orduan, lehenengo ezaugarria zen pisu orokorra, bigarrena osagai bakoitza, enpresak, unibertsitateak, zentro publikoek, ikerketa eta garapenean duten pisua, eta hori ikusten dugu enpresek pisu asko, bai hemen, eta bai Nafarroan, baina Euskal Autonomia Erkidegoan gehiago. Unibertsitateek Euskal Autonomia Erkidegoan pisu gutxiago, Nafarroan gehiago, eta gero daude zentro teknologiko publikoak, eta horiek oso pisu gutxi dute. Oso pisu gutxi, bai Nafarroan eta bai hemen. Agian, hemen zentro teknologiko publiko baino, hemen zentro teknologiko sare pribatu bat desarrollatzeko politikara mandalako, ez da? Sortuko ginetek egin ere enpresa mundu hori azertzen edo gehiago egiten, eremurik garrantzitsunetarikoa, edo behintzat mundu mailan ere, Japonia edo eta Norvegia edo Suedia edo Estatu Batuak, zentzinen aurreratu hemen, dauden herrialde horien ere irizpide edo behintzat ibilbideak enpresa oinarritzen direlako, baina matematek galetuko du, ez? Eta ezagunaren gizartea bakarrik unibertsitatea eta enpresa mundu horretara mugatzen da, alegia, solidaritatea demagun edo gobernuz kanpoko erakundeak eta gainontzeko agente sozial horiek, eragile horiek eta egian ez dira ezagutzaren gizarte, bakarrikan unibertsitatea da, bakarrikan enpresa da, ezakinik horrek erantzunik baute duen edo, ez? Bueno, zakit, mineria emango dizut. Horren bila nenbilden, ere zen. Nik uste, prezeski, pentsatzen dut, ezagutzaren pisua, banantzen ari dela, uste dut unibertsitateak baduela pisu handia, noski, eta atxikiko duela, dudarik gabe, baina beste arlo batzu ere importantzia edo garrantzia hartzen ari dira, hala nola enpresa, hori nahiko berria da, eta baita ere uste dut esperientzia soziala, gizarte esperientzia, ezagutza ere existitzen du kanpoan, beste kanpoko enpresetan eta beste herrietan, eta erakunde diferentetan, eta pentsatzen dut desafio bat dela gaur egun arlo guzti horiekin lan egitea, eta jakintza bila joatea, beste desafio bat da, eta baita ere konkretoki, gizarte konkreto batetan, dela nola Euskal Herriko ez baterako, nula antolatu gizartea, edo zer nolako baliabideak eta zer nolako antolaketa bide berriak jorratu atzamaiteko benetan urrats baikorrak eta egiteko, norabide honetan. Orduan, hori da, nire oso astapenean mintzatzen ginen, zer nolako urratsak eman behar diren eta hori ez da bateri erreza definitzeko. Pentsatzen du definitzen alduguna da norabide bat, hori nahiko argi gelditzen da. Baita ere, pentsatzen dut arlo batzu, ala nola nik pentsatzen dut ziketa profesionalean, da segurazki gauza asko egiteko. Baita ere unibertsitate eta enpresen arteko lanak badirela antolatzeko eta asmatzeko, nire berri batzu uste dut unibertsitatean badela
modu bateko ezagutza eta enpresetan eta gizartean orokorki badela beste moduko ezagutza, eta kontrolatzeko modu hori da, hor uste dut baduela gure gizartentzako oso desafio importantea eta interesantea gainera. Eta, badira, holako bideak, baina gaur egun nik guk ikusten ditugu horiek desafio orokor batzu bezala, baina gero konkretoki nola egin hori antolatzeko, hortan gaude. Azken finean berrikuntzaren atzean ikasbidea dago, ezta? Aprendizaje edo learning esaten dena. Eta ikasbide hori modu ezberdinez egiten da. Bata, noski, ikerketari lotuta, ezta? Eta inglesez hitz egiten dute exploring eta searching buruz, hau da, azken finean ikerketa, jasuago, apalago, baina ikerketa. Baina badago beste ikasbide bat, ekinaren ekinez, sortzen dana. Hor, inglesez ere, beriztu dute learning by doing, edo gu esango nuke eginez ikastea, learning by doing, erabiliz ikastea, eta elkar eraginez ikastea. Baina noski, horiek danak ematen dira iaia, esango nuke, produzioan edo. Gero, badago, beste ikasbide bat organizazionala ere ez dana, hori ikastetxetan eta ematen dana. Eta gero badago, ekonomiari orain arte nahiko ondo, eta hain zuzen ere kongresuan kritika hori atera zan. Beste ikasbide bat eta beste berrikuntza klase bat, eta hori da berrikuntza soziala eta berrikuntza instituzionalak eta. Zer gertatzen da? Berrikuntza instituzional eta soziali buruz ez daukagula indikaderik. Noski, danok ikusten dugu, gero eta nabarmenago da, hain zuzen igual berrikuntza teknologiko, zentzu ertzian teknologiko konfiatzen dugun hori aurrera emateko, edo produzio prozesu batzuk martxan jartzeko, azkenean beste berrikuntza mota batzuk egin behar dituzula. Bai gizartean, bai erakundetan, bai organizazioetan eta. Baina, hori buruz, ez daukagu gastuak jasotzeko sare antolaturik. Eta orduan, nik ingoratzen ez kongresuan alako imagina bat eman nula ez da. Ekonomilariok izaten dira, parola, izutagon farola batena azpian dagoen persona bat bezala, zerbait bilatzen, eta hori zaio bat pasatzen dio, zeiten dezu hemen, giltza bilatzen, eta hemen hori zaizu, ez, baina hemen harria dago, normalean ekonomiario bilatzen dugu harria dagoen tokian, datuak dauzkagun tokian, eta zuk aipatzen zenitun, beste mundu horietan, mundu organizazionalean, beste agente sozial. Berrikuntza soziala, gizartean ematen diren aldaketetan, eta hortaz ez daukago informazio hundirik. Eta orduan, ineratu egiten dugu, gure azertietan eta ez irakertzen. Argirik ez dagolako horrez? Argirik ez dagolako, baina horrek ez du ezana importanteak ez direnik. Baliteke beste du baina importanteago izatea, ekonomilariok teknologiaz edo kontuatu beran bezala, baina ekonomilariok ere ez genien kontu hundirik egiten, orain dela gutxi arte, daturik ez genulako. Orain azia agertzen estadistikak ikerketa eta garapenari buruz, berrikuntzari buruz, baina orain izan ere oso modu itxi batean definituak. Eta orduan zabaldu beharko genuke, gure ikuspegia, alde hortatik. Jo, Michel, animatzeko? Konforme naiz Mikelek esaten duenarekin, eta beretik nahi nuke zerbait gehitu, enpresa eta instituzio baita, enpresa hori da, enpresa horietan ze gertatzen ari den barnetik, kaja beltzean sartuz. Orduan, konforme naiz orain arte argi guti izan dela, horri buruz, ala ere uste dut gaur egun hasten dela zerbait argitzen, argi zerbait ematen da momentu honetan, naiz eta argi ahula izan, eta naiz eta argi apur bat diferentea izan. Uste dut
enpresa barnean eta antolakuntzaren aldaketak eta begiratzen ditugunean, guk behintzat gure ikerketa korronteak sartzen du hor nahiko ikuspegi kalitatiboarekin. Uste dugu hor gaude talde txikiekin lanean, eta hor ez dago eskala interesantea estatistikekin sartzeko. Gehiago modu kualitatibo batekin begiratzen ditugu gauzak. Hau da, beste mota bat uste dute importantzia edo garrantzia hartzen duen beste jakintza sortzeko modu bat, eta deitzen da hori ikerketa akzioa, edo akzio ikerketa, edo action research, inglesez. Eta hau da, ikerketa egin, barneko prozesuetan parte hartuz. Eta gu ikerlariok joaten gira enpresetara, eta eramaten dugu, enpresa jendeekin, eramaten ditugu prozesu berrikuntza edo antolakuntza berrirantz edo joaten diren prozesu batzu eramaten ditugu batera. Eta esperientzia horietarik enseiatzen gira ezagutza edo batzuk kaptatzea. Takituak diren ezagutza horiek enseiatzen dira formalizatzen eta horiekin jakintza kortuz bat sortzen. Eta preseski enpresetan gauza oso sakonak aldatzen, edo sakonki aldatzen ari dira. Gauzak, uste dut hor dago ardatz bat, gero eta gehiago argia dena, hau da ardatz bezala bezeroa hartzea. Eta beraz enpresaren filosofiari da aldatzen, orain arte edo orain gutxi arte enpresa askok lan egiten zuten bultzatzen, erabaki gauza bat egin eta gero entzeiatzen zuten saltzen. Bota eta jartu eta nola nahi, presionatuz. Eta gaur egun gehiago entzeiatzen da, eta gero eta gehiago filosofia ziratzailea dago. Hori da jan, aldaketarik handiena jan enpresaren mundu honetan buru belarri sartu, eta legia lehena presionatuz edo bultzatu sartzen genuela, eta orain ari garela pixka bat erakartzen eta ez dakit nik erakarpen indar hori erabiltzen hori aldaketarik importantea emaia. Hori da, bai. Hori da. Nik uste dut daudela dimensio bat, beste dimensio bat da enpresa ere sartuta dago gizarte osoan. Bezeroak dira, ez beti, baina askotan dira nola nahiko pertsonak, eta beraz gero eta gehiago ere bezeroa da aldakorra, merkatuak dira moitzen direla asko, eta beraz enpresak ikasi behar du merkatua eta gizartea entzuten, lehen egiten zuen baino gehiago, entzun behar du, kaptatu behar ditu seinale diferenteak eta horiekin konformatu, bere antolaketa eta bere egin moldea aldatu. Bai produktuak, bai zerbitzu berriak asmatu, eta baita ere egin moldeak barneko antolaketa modu bat aldatu. Eta hor ikusten da, gero eta gehiago lehiakortasuna guzteko edo hobetzeko enpresak ikusten dira aldatzen dituzten antolakuntza moduak, bai talde txikiak sortzen, barnean, bai personak responsabilizatzen, gero eta gehiago. Guzti hori pentsatzen dut lehiakortasun eta malgutasun kapazitate horiek bertaratzeko edo esplotatzeko, erabat erabilialitzeko. Eta beraz, lehen persona bat, langile bat, enpresa batetan balin bazuen denbora luze bat entako lan bat egiteko eta lan hori beti berdina balitz. Orduan formakuntza mota bat, orduko formakuntza mota ongi zen horretarako. Gaur egun gehiago da aldaketa momentu oro aldatu daitekeen lan bat eta beraz kompetentzia nuklearra, nik elektratzen zen bezala, orduan bihurtzen da aldaketa posibilitate hori edo kompetentzia hori, eta antolatzeko eta proiektu berriak eramaiteko eta hori orain arte ez zen ikasten.
ez unibertsitatean, ez eskolan, eta ez da enpresan. Emanatzen zuten ziren managerak eta langileak lan egiten zuten. Eta gero eta gehiago kompetentzia hori banantzen ari dela, eta horrek eskatzen du beste erlazio bat ezagutza egiten. Hori da, beste ezaugarri bat, ustez, hori ezagueraren gizartearen. Mikel Zuzkarrek gainera nahi zenuen? Bueno, Iñaki Ibarrak, Iñakik esaten zuen, gaur egun produzitzeko almen gehiagikoa daukagula, eta orduan horrek ekartzen du entzuten ere erlazio aldatu da, ezta? Lehen saltzaia agintzen zuen, gaur berriz bezeroak agintzen du. Eta horrek ekartzen du enpresetan eta malgutasuna, malgua izan berrezula, eta orduan bezarretu dira teknikazko, lean production esaten zuna, edo produzio doitua edo produzio ajustada, guk esaten duguna, hortarako dago teknikazko, gero kalitatea asko desarriatu berri izan da, hor daude zertifikazio guztiak edo hainbat modelo, FQM eta horiek, eta noski osartuko zen ere, bezerari eman bertzaion garrantzi hortan, eta produktu aldaketa hor dagoen turbulentzia edo esaten den hortan, berrikuntza egin beharra, eta barra. Eta plan hauetan, Iñaki Ibarrak esaten zuen, hemengo enpresak ez daude gaizki. Azkeneko gehien bat, 10 urtetan edo, aurrapen handiak eman dira. Produzio ajustatu edo gehitu horretan, zertifikazio mailan hemengo enpresak enpresen pareko gabiltza, eta noski Espainiakoen batez bestekoen askoz gainetik, FQM modelo hori ere aurrera dihoa, noiz eta gainetik egin bat arrisku ikusi, berrikuntzaren alorrean ere ikusi dugu, aurrera pauso handiak eman diela, eta horrendik asko gehitu korritzeko. Bigarren puntua zen hori personarena, eta personak eta personaren gaitasun horiek kontuan hartzeko, gaur egun mundua oso komplexua da, eta usten baldin badugu pentsatzeko edo helburuak jartzeko edo managerren eskutan bakarrik, kudeatzaileen eskutan bakarrik enpresak porrota egingo du. Langilearen sormenak eta barneratu, bere egin behar ditu enpresak, kontuan eduki behar ditu enpresak, eta horrek eskatzen du enpresaren antolaketa guztia goitik bandera aldatu beharra. Modelo terroristak urrunduz, modelo partizipatiboetara joz, eta hor noski arrisku asko daude, ezta? Partizipazioa nola ulertu, ezta? Askotan modu oso murriztaile batean ulertu da, langilea uzten zaio partizipatzen, baina lana egin behar duen asuntoan, ezta? Lana nola hobetu dezaken, baina beste partizipazio mota bat izan diteke, emaitzetan, ezta? Hau da, enpresa irabazten baldin badu, horren parte bat zungo zaio, edo langileak enpresaren akzio batzuk eskuratu, eta beste partizipazio mota bat izango zen ja helburuetan, diseinuan, ezta? Hortan aurrera jo beharra ikusten zuen Iñakik, baina ez da erreza, kultura aldatzea eta. Michel, bai? Bai, hori da, Mikelen azken hitza enildotik kultura, uste dut hor dagoela kultura aldaketa, erautza kulturala den, baina entzate aldaketa sakon bat martxan dagoena, eta pentsatzen dut ere horrek kualifikatzen du ezagueraren gizartea. Eta hau da, enpresa eta orokorki antolakuntza enpresetan edo bai beste erakundetan beste modu batez ikusten dela gaur egun. Uste dut baita ere epistemologia dugun pentsatzeko eta mundua ikusteko manera hau ere aldatzen ari dela. Orain arte pentsatzen dut oso presentea zen irudia zela piramida, hierarkia eta terrorismoaren modelua, eta
ezagutzaren arloan pentsatzen dut kartesianismoa, horiek biak niretzako dira modu bereko, molde bereko pentsamoldeak. Eta gaur egun horien parean desarrollatzen da gehiago sareetan, munduaren ikusteko modua sareetan, ez? Esan nahi du gehiago aplastatua, edo, zapaldua, hierarki guztiagoekin, eta baita ere fenomenuak zailorismoak ekartzen duena berarekin ere arloak, ez? Agian dena, ez dakit, uni edo bakarrekoa ez, bide bakarrekoa izatea baino edo unidirekzionala eta dena goitik bera, agian dena gehiago interakzioan edo sare batean eta dena ez horren hierarkizatua, ez? Pelorismo, posteriori sistema horiek ikasten dute ere territorioren ideia, eta kontrola eta... Hori da, ni naiz jefe bat eta zeren jefea naiz, naiz territorio baten burua. Eta orduan, nik manatzen dut, zuke esan bezala, hori Taylorrek esaten zen one best way, eta bide bakarra, gauzak egiteko bide bakarra, eta nork asmatuta, noski, goian edo dagoena, buruak asmatuta. Eta orduan, lantzen ez zirenak, ziren interfazak, territorio horien arteko loturak. Baina azkenian bezeroak errezibitzen duen edo produktua edo zerbitzua edo biak, produktu hori ekoiztuta dago denen artean, hor dago nahi baduzu terrorismoak ikasten duena da lanaren banaketa zorrotza, baina aldiz sekula edo kasi ez dela preokupatzen bermatzearekin, ez? Denak lotzearekin eta interakzio hori sortzen. Hori da, eta lantzea, eta gaur egun beraz, ikuspuntu hau, pentsatzen dut, bidea egiten ari dela, eta baita ere, hasten da begiratzen, pentsatzen, bezero batek, errezibitzen duenean produktua, hori ez da, enpresa baten lana, baizik eta enpresa mordoska, den lana. Eta horren kateak ikusten dira gaur egun baita ere, eta hori da, sareetan pentsatzeko bide berri bat, eta hau aplikatzen da bai enpresa barnean, eta bai enpresatik enpresara. Eta azkenean, Gasteitzek egin obra maestra hori, horrek azaltzen den bezala, gizarte osoan pentsatzen dut, begiratzeko moldea ere aldatzen ari dela. Ari gara ezaguraren gizarteren ingurukoak kontatzen eta aztertzen, ez? Eta saiatuko naiz ondorengo galdera hau aldudan modurik onenean edo bentsat argitzen, ez? Edo esplikatzen. Edo agian argitzen termina erabiliko nuke, argiaren adibide hori erabiliko dudalako. Alegia, modu txiki batean, enpresen mundu horretan aldaketa ematen ari da, edo eman dela ikusi dugu, ezaguraren gizarte honetara igarrutzeko, beraien produkzio moldeak aldatu egin dira, baina agian kostata, azken finean ikerketa edo ikertzaile eta endat termino edo erabiliaz iritsi dira aldaketa hau ematera. Ikuspuntu ukurago batetik ekonomistek ere bere garaian ez duten ezagutzaren indikadore edo ezagutzaren behar hori ikusi ekonomiaren garapena eta gainontzekoak aztertzeko. Eta lehen Mikel zuzenioen ekonomistek edo ekonomilari zaretenak azken zinean argia duzuten tokietan bakarriken lan egin edo behintzat arakatu eta aztertzen, analizatzen duzutela. Orduan, nire galdera garbia da, ezagutza termino erabilita, ezagutzaren gizartean gaude, baina ez dakigu nondikan aztertu ezagutza hori gehiagoari hautzeko, baizik eta denborak eta eramaten gaituen eraguten gara, ez dakit azaldu nahi zen edo, Alegia, ezagutzaren termino edo ezagutzaren gizarte batean gaude, baina azken zinean zenbait baldintza edo gizarteak berak garamatzala guri ezakit zer gauza aztertu edo ezakit zer beste horretara aztertzea, ez?
Zeren eta badakigu aztertzen gaur egungo ezagutzaren gizarte amanakoa den, baina ez dakigu etorkizunean zer egin behar dugun ezagutzaren gizarte hori hobetzeko. Orduan nola ditu ezagutza, ez baldin badugu ezagutzen zer egin behar dugun. Hori da problema, eta Mikelek lehen aipatzen zuen bezala, enpresa munduan aipatzen zuen, baina gizarte munduan edo gizarte tamainoan ere problema berdina dela. Gizarte bat, ez da gauza bat, olan goitik edo manatzen dena, ez? Ja ez dago olako planifikatzaile handi bat, dena pensatuko lukena eta dena martxan ezarriko lukena. Pentsatzen dut hori gizarte sozialisten porrota nolabait ideia eta sistema politiko etarik datorrela. Beraz, gizarte bat da zerbait emergente, da olako mikroekintzak bat dira toki guztietan, mikroekintzak egiten dira bai kultura batetan, bai balore batzuekin, konpartituak, gutxi gora bera konpartituak, baina baita ere, badira pertsona batzu hortan hildo honetan egiten direnak, badira pertsona batzu eta gehienetan berritzaileak hori hildo horietatik ateratzen direnak, eta gizartearen gizartearen ibilbidea da ekintza guzti horien emaitza edo emaitza. Uste dut ekintza individualek badute zeregina, azkenean produzitzen dute fenomeno kolektiboa, eta baita ere maila kolektiboak badu eragina individuen edo talde txikien gan, ez? Eta izango nuke bukle hori importantea dela ongi ulertzeko zer den gizarte mugimendua, ez? Gero, zure galderari loteko eta probazildo beretik instituzioek edo erakundeek askotan bakarrik begiratzen dute ezagutza formala. Formalizatzen alden ezagutza eta horiekin jokatzen ari dira gauden erakundeekin. Nik pentsatzen dut politiko edo erabakitzaile askoren buruan ezagutza eskolak eta universitateak ematen duela. Punto. Eta beraz, gizarte ezagueraren gizartea laguntzeko behar da diru gehiago sartu universitatean, diru edo bitarteko gehiago sartu eskolan, lehen Mikelek egiten zuen lan hori, edo aipatzen zuen lan hori, ebaluazio lan hori, egin gabe, inork ez du ebaluatzen universitatea jak ere, bere funtzio orokorrean, ez? Bere ustez eskola bardin, inork ez du ebaluatzen. Orduan, dagoela, bai movimentoa dago, baina bai movimento nahiko konservatzailea, bere ustez, bere irudiko bitarteko gehiago sartzen dira, betiko erakundetan. Eta nire ustez dauden bezala gaur egun erakunde horiek ez dira gai ezaguera gizarte bat ongi joateko, zeren ari dira kanpo mugatu batean, eta egiazko desafioak niretzako bai dira hor, baina baita ere dira beste arlo batzutan. Hala nola, baina hori gizartea bera aurrera joaten da internet maila eta teknologia berria. Baina baita ere uste dut badela arlo bat, eta hori da ezagutza tazituarena, eta jentek eta esperientziaz eta buruan duten jakindurik guzti hori nula partekatu zer egin nula entxegatu jakintza kualitatibo guzti hori nola konpartitu, beste puntu bat, eta horiekin dara maituko dut, momentaz, beste galdera bat da, baztertze sozialarena. Baztertze soziala gaur egun ezagutzen dugu, hiri handi guztietan eta bat,
eta goera gizartera duaten bagara, orduan beste peligro bat dago hor, eta peligro hau da, zer gertatuko den ezagutza bat edo ailegatzen ez duten jendeekin. Jende horiek ez badira gai edo teknologikoki edo ordenagailurik ez dutelako edo ingurumen pobrea dutelako edo gaitasun propioa ez dutelako, ez badira gai ezagutzarat ailegatzeko, orduan zigartatuko da. Bai, hori da. Koska eta arazo larria, zentuan hori delako, ezagutza. Solidaritatea aipatzen zenuenean, eta uste dut, hau dela egiazko puntu bat, egiazko problema bat. Mundu mailan banaketa baldin badugu iparra eta goren artean, ezagutzaren gizarte honekin, teknologia berriekin, askok eta askok ere ez dute aukerarik ateratzeko, eta agian banaketa hori areagotzen da, diferentzia gehiagotzen da, baina zakarrik iparretagoa, baizik eta iparrorlean edo mundu oksidente ditzagun mundu honetan ere, banaketak eta diferentziak areagotzen direlako. Baina, Mikel, bai? Bai, bueno, izerte... Argiriketo dago ezin dugu ikertu, galdera, Bai, alde batean hori ematen da, ez daukagu datorik, eta askotan teoriarik ere ez daukagu. Hau da, askotan badaukazu konzeptua, baina ez dezu hori jasotzeko datorik. Bueno, nire zango nuke, berrikuntzako sistema nazionalei buruzko teoria eta bidez esaten dula argita garbi, oraindik ez dauzkagula garbi, berrikuntzaren faktore baldintzatzaileak. Zein bueno, hori, orduan, pixkat lehendabizi erlatibizatzeko. Baina erlatibizatu eta gero, eraberian esan behar dugu, badaudela gauza batzuk analiziek agerian jartzen dutenak. Eta hori da, ikasbideren garrantzia ez bakarrik San Isolek esan duen bezala unibertsitatean edo formazio horrek batuan, gero eta gilo zimarratzen da praktikan, enpresetan bereietan, gero eta gilo langilearekin alako kontratu bat egin behar dugu, eta enpresak egin beharko luke, eta kontratu horren funtsa ez luke alokairua bakarrik izan behar, baizik eta zenolako formazioa, zenolako gaitasunak, zenolako promozioa emango dizugun, alde hortatik ikasbidea zabalago da. Orduan, ikasbidearen garrantzia inork ez du bukatzen, naiz eta oraindik modelo burutua ez izan, ikasbideak garbi ikusten da modelo hortan egongo dela. Beste puntu bat San Isolek aipatu duna izan da, sarean funtzionatzea, hau da kooperazioa, hau da kooperatu egin behar dugu, kooperatu enpresaren barruan, kooperatu enpresa eta bere ingurunearekin, beste enpresekin, gizartearekin, eta alde hortatik estatuak eta gauzazko egin bezak. Kooperazioiek bultzatzeko, koordinazioiek ereduak eta elkarri erakusteko, eta orain berriz ere modan jarri da klasterren ideia, industria politika aldatzeko, enpresa baten kompetitibitatea ez dago bere indarretan bakarrik, ez dago aldagai makroetan bakarrik, askotan dago enpresa horrek bezeroekin, hornitzaileekin, bankuekin, langileekin, eta bere inguruko gizarteekin duen harremanetan ere. Orduan, kooperazio hori era fundamentala da, eta kooperazio kohesioa ere eskatzen du. Dena dela, beste gauza bat zure aipatuzuna, hori baztertzea, San Michelek aipatu du, zuk behiratu duzuko, hemen, baina gizartean, nik uste, orain ematen egin aldaketa hauetan, behintzat gauza bat garbi gelditzen da, herrialde garatuetan, lehenko taylorismoak, dualismoa bultzatzen baldin bazun, oraingo gizartearen eskakizunak edo beharrak integrazio handiago eskatzen du. Ez da, lehen aipatzen gendun, ez da berizketari ematen manazioak pentsatzen dute, besteok egiten dute, ez da? Orduan, jakintza bakan batzuen
eskutan bakarrik konzentratzen da, eta besteok ez dute ezpentsatzen, ez dute jakintza idea, eta, bueno, hori ez da inbeste ematen. Behintzat, baina iparreko herrialdetan. Beste gauza bat da, zer nolako erlazioa ematen dan ipar eta hegoaren artean. Baina iparraren barruan, aurre egin nahi baldin badegu, gizarte kohesionatu bat behar dugu. Eta aldeotatik hori iparreko entzat nahiko positiboa da, uste. Denbora aurrera ere badijoa eta amaitu beharra aurkitzen gara, izango dugu galdera soila, ibidea argi etorkitzen eri begira ezagutzaren gizarte honetan, jakingo dugun nondikan jobar dugun edo zuez uste dut bai edo ez, edo zaila garantzuten, hor galdera utziko dugu eta entzuleak pentsa deza edo bihit. Ez dakit uste dute berriz esango nuke ez dugula gizartea aurretik asmatuko bidea egiten egingo da, el camino al andar, hor prezeski nik pentsatzen du dela kasu, horrelako kasu bat, uste dut badela hor nolabaiteko responsabilizazio bat, bakotzak izan behar du bere buruan, ezagutza importantea dela, eta konpartitzea importantea dela, eta nula antolatzen aldiren foko horiek edo buelta nukleo horiek jenteen artean edo taldeen artean jakindera horiek konpartitzeko eta berazteko batera eta horrela. Teknologia tartean, baina hori da azkenean gizartearen kohesioaren baldintza eta baita ere produktua izan dela. Beraz, Mikel, eginez, edo eragin baituin, esaten zenun leheno, izango da gure bidea, jarraitu egin, eta itxiko gara. Ez dago modu bakar bat. Hori adituek erarkiazkoak utzi dute. Gure egin behar. Jo Michel, Larrosket, Mikel Navarro, eskerrik asko gurekin izateagatik eta jarraitu lanean beraz. Eta zuei, herri horretiko entzule eta eusko ikaskuntzako lagun, esker miliare gurekin aurreko minutu hauek guztiak ordu bete luze hemen gurekin, solasean eta entzunaz igarrotzea gatuik. Agur bat, herri horretaren izenean, eusko ikaskuntzaren izenean eta neure izenean ere, Urko Odrezelaren izenean. Mila esker.